Eta Ainhoak esan bezala, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko nora, Salbotx, Alegria, ona etortzeagatik. Liburu hori genuen esku artean eta hitzaurrea nora Salbotxena, gainera, bueno, oso ongi kokatzen duna Beljuxen liburua, eta gainera liburu hori irakur daiteke elkarrizketan, eta guk irakurketa talde batzutan elkarrizketan irakurri dugu, norak berak argitaratu duen askatu edo moztu Euskal Hezkuntzagintzaren erronka zahar eta berriak liburuarekin, eta ezaguna duzu Euskal Hezkuntzagintzan hainbat ertzetan eta hainbat ertzetatik lane egin du, eta hitzaurrea egin zuen liburu hartan, eta guk solas aurrea egiteko proposamena egin genion, eta baiezko amantzegun, eta ja horrekin esan genuen, bueno, bideo honetik doa jardunaldia. Badakizue, lan egin duela hezkuntzan, bai Mondragon Unibertsitatean eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan, unibertsitateetik hasita, gero Amaiurko Eskola txikian irakasle eta zuzendari aritutakoa, Eusko Ikaskuntzako Hezkuntzaren taldean ikasi aholkulari ari da aspalditik, herri hezitzaileen sarean, bueno, Ainhoak esan bezala gurutzatzen ditu eta askoz leku gehiagotan ere topatuko duzue. Horregatik eskerrak hainbat lekutan dagoenari, ba holako espazio batera ere hurbiltzeko alegina egitegatik eta entzuteko gogoz. Esker mila unitz Iratxe. Bueno, plazera da, aitortuko dizuet lehenbiziko eta behin, bueno, egunon, sekulako ilusioa egiten ziala gaurkoak, bereziki, hola, ilusionatzen ninduen saio batzen gaurkoak, eskerrak eman nahi dizkiotu, euri Ainhoa Goraintxe kontatu duen guziaren gatik, eta Goi Institutuari ere bai, zorionak zuzendari berri, zorionak euri eta Goi Institutuari konpromisoaren gatik, eta esker mila unitz abanikoengatik, gaur gorputzaz pila bat hitz egiteko asmoa daukat, hemen, hola, gorputza jarriko duen eta erreserbao barikoa eskaxa mar daukan emakume honek, abanikoiek, zinez, eskertuko ditu, ze, adentzi zait, motxilan abanikoa sartzea. Bertzetik eskerrak eman katakrakei, edo aitortza egin nahiko nioke, nahiko eskax gabiltzalakoz, pedagogia politikoan edo politikaz pedagogiatik hitz egiteko espazio horretan argitalpen gut izan ditugu orain arte euskaraz leitu alizateko modukoak, eta bueno, ora postu bat badago, Juxena atera da, eta geroztik ere Kurskaiarena, zinez gomendatzen dizuedana, por cierto. Eta horrekin batera, Kurskaiarena ja batzuk irakurri duzu horra hitzen dut, zurrumurrak, eta eskerrak eman nizkioke ere ez dago hemen, baina Amaia Palauzari berriz ere itzulpen zoragarri bat egiteagatik, ohikoa duen maneran, ni sekulako ilusioa egin zien jakitea bera izan entzela itzultzailea, eta hoi edenak aitortuta, Ainhoak bidali zidanean proposamena, errantzidan, bueno, ba igual irudikatzen indutela hemen markoa edo jartzen, baina gero irakurketa dialogiko bat egin behar dugu, metarik eta bat egin behar dugu Juxen gainean, gero azalduko duzer gaitik uste dudan horrela dela, eta pentsatu nuen, bueno, txain garrantzitsuan nik zer uste dudan liburuari buruz, denek bat dugulako zuzte bat liburuari buruz ez dela. Orduan jarri zean, edo kokapena egin, edo libre aritu. Orduan, eta hori neko arriskutsua da nire erratea libre aritzeko. Bueno, 50-50 bat inen dut, bale? Pixket bietatik, ai, ez dut jarri, ostras, barkatu, temporizadorea jartzen dio nire buruari beti, eta ez dut jarri, barkatu, osea, deskontatuko ditut hor bortz minutu. Bale, eta gustatzen zait, astea beti, bueno, ba, noiz baita ditu nauzuenek, edo ezagutzen nauzuenek, badakizu gustatzen zaidala aurre hitza ematen astea, eta bada liburu bat, hau nitzetan erabiltzen dudana, ekartzen dut leno ibiltzen nuen PowerPoint, prezi eta olako gauzak orain katxibatxeak sobran ditut, baina ekartzen dut nire oinarrizko bibliografia nirekin. Bada pequeño diccionario deko feminismo deitzen den liburu bat, eta hemen hiztegi bada non aurrei galditen dizkiote definizioak hitz desberdinen buruzkoak. Eta bueno, gaurko nire hitzartzea banatu baitut, lehenbiziko zatia deitzen da liburuaz, bigarrena gorputzaz, eta hirugarrena finitzeko edo amaitzeko. Bai? Liburua hitzari buruzko definiziorik ez dute hemen ematen aurrek, baina bai aldiz irakurtzeari edo leitzeari buruzkoa. Eta erraten du Nilek, eta uste dut arras
ongi datorrela gaur egingo dugun ariketarekin. Nilek, sei urteko Nilek, erraten du leitzea edo irakurtzea dela ikastea. Bai? Eta Alejandrak, zortzi urtekoak, erraten du dela irudimenean abenturak bizitzea. Eta uste dut hortik pixket badugula gaur. Eta Valentinak, sei urtekoak, erraten du leitzea dela historia bat kontatzea, baina izkiekin. Bai? Pixket horretatik guztitik eginen dugu gaur, eta iduritu zait interesgarria hori aipatzea. Aurren begira da hori ekartzea. Liburuaz saiatuko naiz motz. Gero, claro, bota zigun Iratxek erronka bat bilatzeko, paragrafo bat bilatzeko, urata bertze, eta ni hasi nintzen positekin markatzen zintzen paragrafo interesgarria, eta orain ja, hori, arazo bat daukat. Bale, liburua aurkeztu genuenean ere bai, Ordonostin, doi Etxarte, Amaia Palauza eta Hiruok, aipatu nuen lehenbiziko gauza izan zen, haunitzetan galdetzen dutelako ez aurkezpenetan, o liburu berri bat ateratzen denean, zergaitik leitu beharko litzateken liburua, eta erran nuen, lehenbiziko gauza erran nuena izan zen, Paulo Freirek erran zuelakoz, hezkuntzan interesa duen orok leitu beharko luken liburu bat dela. Eta ja hori nahikoa argudio litzateke liburua leitzeko, ez? Baina horretaz gain, nik aipatuko ditut azpimarra batzuk, edo niri interesgarri gertatzen zaizkian, edo kontestualizatzen dutena pixka bat liburua. Netako liburu hau ekartzen du orokorrean Belhuxen hezkuntzari buruzko liburuek. Ekartzen dute pausu berri bat, ez? Eta horregatik deitu nion hain zuzen ere aintzin solasari zapaldu ororen pedagogia. Zuek baduzue Freireren referentzia hori zapalduaren pedagogiarena, pedagogia kritikoan, marxista iraultzailean referentia handi badena, sekulakoa, bere bizikoa, ez dakit zutabe handi badena, ez? Eta niretako Huxek feminismoa ekartzen duenean, edo uztartzen duena den, inbrikazio bat dago horrez, ba, intersekzionalitate hutsa da dena, ez? Ariketa bera, ez? Hartzea pedagogia kritiko hori Freirerena, eta horri gehitzea feminismoa eta intersekzionalidadea, arraza nazioa, klasea, baina gero ikusiko dugu, nola hizkuntza eta bertze elementu batzuk ere sartzen dituen hor. Horrek egiten du, eta gaineren kargua egin zidatenean itzaurrea idazteko, lehenbiziko segunduan bai erran nuen, eta bigarren hirugarren segundurako garbi nuen izenburua hori izan entzela. Nik liburua ezagutzen nuelako denagotik, eta niretako Huxek hori egiten ari zuen, ez? Zapaldu ororen pedagogia bat ekarri. Zapalduaren pedagogiari hori gehitzen ziolako, ez? Orotasun edo tasun guzioien begira da hori, ez? Eta gainera, interesgarria da Huxen mari hori guzia hezkuntzari egiten diona, egiten duelako feminismotik, baina nolabait gorputza jartzetik, ez dela egiten du hezkuntza segregatuaren esperientziatik eta feminismoaren bizipen militante batetik edo bizipen propio batetik, beraz gorputza zeharkatutako irakurketa bada Huxena, nekez egin zitekena gorputzetik pasa, ero ez galbae horretatik edo iragazi gabe guzi hori, ez? Bizipen guzi horietatik pasa gabe, nekez egin daiteke olako ekarpen bat. Hortaz ere interesgarri duritzen zaitu da azpimarragarria, eta bertze ideia azpimarragarri bat da irakastea, berak erraten du liburuan, esperientzia performatibo bat dela erraten du. Eta beraz, teoriatik praktika transgresibo baterako estrategiak edo hildoak edo ideiak ematen dizkigu, esperimentazioan oinarria dutenak aintzinekoarekin lotuta ez dela. Niretzako da oso ongi errotutako horregatik hain zuzen ere ez, baduelako teoria eta praktikaren arteko zubi etengabeko bat, edo esperientzia hori badagoelakoz, aski ongi finkatutako pentsamendu bada zentzu horretan. Oso erroetara, oso radikala zentzu horretan ez. Horregatik ere interesgarri iduritzen zait. Eta gero, batzutan erran izan dut, hezkuntza guzia, ni oso ariketa simplista izan daiteke, baina niri galdetuko balidakete orain labur bildu hezkuntza edo
ezakit, pedagogiaren politika edo hezkuntzaren teoria bi piezatako puzle bat balitz, eta bakarrik bi pieza aukeratzen alko bagenituzke, seguraski nik pieza bat litzateke Freire eta bertzea litzateke Jux. Ez orain emozionatuta nagoelako Juxen liburuarekin, baizik eta haunitzetan salatu izan dugulako, edo hezkuntzari feminismo osoa falta zitzaiolako, feminismoa falta zuelako eta feminismotik irakurtzea falta genuelako, ez? Eta hori berak egiten du. Eta ez da egiten algaur egun pedagogia kritikorik, edo konprometiturik, edo iraultzailerik, edo transgresiborik, feminismoa, feminismotik irakurria ez dena. Orduan gertatzen da haunitzetan irakurtzen ditugula, pedagogo kritikoak, gaur egungoak, ba, espainialdekoak edo frantzialdekoak, baina falta zaie feminismoa. Eta niretako feminismorik gabe ez da egiterik transgresio bat edo begirada kritiko bat egiazki. Orduan, berak egiten du Freirek bezala, eta gainera batzutan erraten dut magia moduko bat dela, edo sorte bat izan dugula gainerakook, ba, garaikide izan direlakoz momentu batean talkar ezagutzeko aukere izan zutelakoz. Eta hor sortzen den txispa, ez, Freireren emariari gehitzea Juxena, eta hori opari bada, gainerako ondako niri ala iduritzen zait. Intelektualismo hutsa gainditzen duen planteamendu badela, ere aipatu nahiko nuke. Bueno, hori pedagogia kritikoen klasiko bada, ez, teoria bat egiten dut, bueno, ez, barkatu. Jendarte batean bizi naizelakoz, jendarte horren kontzientzia hartzen dut, kontzientizazio prozesu bat dago, hortik problematizatzen ditut gertatzen direnak, hortik teoria bat egiten dut, praktikara eramaten dudana. Eta praktika hori berriz problematizatzen dut, bueno, kontzientizazio bat badago lehenagotik, problematizatzen dut, teoria egiten dut, berriz praktikara eramaten. Beraz, intelektualismo hutsa gainditzen duen planteamendu bada, etengabeko prozesu borobil bat edo egiten duena, ez? Ekintza usnarketa, ekintza usnarketa, ekintza usnarketa dena. Beraz, dialektika badago etengabean, eta elkarrizketa bat etengabean, bizi gaituzten baldintza materialekikoan, historiko, kultural eta barrekoikoa. eta liburuari buruz akitzeko, eta ja ez dut gehiago solas egingo liburuari buruz, baina uste dut hemen badagoela, orain hemen, Eibarren, Euskal Herrian, gauden honetan, 11. kapituloak baduela irakurketa, orain ikusten dut, uzten dut hola tartetxo bat liburu hartzen ari dira batzuk 11. kapituloak okatzeko, baduela Euskal Herritik sekulako potentziala, sekulakoa. Haunitzetan, intersekzionalitatean, kanpoko erreferente izan ditugun pertsona hoiengan gutxi edo bat ere ez dugulako zaditu ze intersekzionalitatean dauzkagun erreferente haunitz estatu batuetatik datoz, hizkuntza hegemoniko batean ari dira, eta ez da hori problematizatu. Eta Juxek hori ere egiten du. Problematizatzen du hizkuntzaren erabilera hegemoniko bat, hegemoniko bat hain zuzen ere, ez dela. Eta nik uste dut gure testu inguruan sekulako oihartzun polita egiteaz gain, akaso enkargu bat ere egiten ari zaigula kapitulo horretan. Eta aipatuko ditut hiru gauzatxo. Erraten du momentu batean hizkuntza erresistentziarako esparru bat dela. Eta hori euskaldun hori etzaigu arrotz egiten, are gehiago, erraten du intersekzionalitatetik estatu batuetako erreferente baden pertsona bat ari zaigu hori erraten, aldike behar izaten ditugulako ez ere kanpo erreferentzia horiek. Erraten du bertzen momentu batean, eta hornik bai ez dut azpimarra bat, hor dut azpimarra bat, laugezik, arratu bat, olako suge bat azpian eginda, hizkuntzaren bitartez elkar ukitzen dugula erraten du. Ni, bueno, aparte erranen dut, unkitzen ere egiten dugula hizkuntzaren bitartez, bai? Eta hor daukan, gainera, kapitulo horretan uste du, liburuan zehar momentu gehiagotan ere bai, mendebaldiar pentsamolde dualistaren kritika bat egiten du, gorputza buruaren bereizketa horrena, bai? Eta kritika, bueno, hor badu tradizio bat Juxek eta zer ikusia dauka
Bertzeak bertze, ba, filosofia oriental edo batzuen eragina badu, bere begiradak, badu ere, partiendo pan liburua ez dakit ezagutzen duzuen, Cornel Westekin elkarrizketa bada, eta horre ikusten da baduela fase batzuetan kristautasunaren eragina. Kristautasunarena, igual hau da parentesi bate, ba, momentu batean bere jatorrien, eta badakizue bere jatorria dela beltza langile klaseko, bueno, oso periferikoa den, bueno, emakumezkoa biztan dena, Estatu Batuetako hegoaldeko, eta bueno, badakizue, Estatu Batuetako hegoaldean komunitate beltzaren topagune bat eliza dela. Eta hor ikusten ditue komunitarismoaren zantzuak, bai? Edo zantzuak, edo bueno, adierazpideak komunitaristak direnak. Eta horren aldarri bat ere egiten du batzutan, bueno, totalki baditu hor eragin desberdinak, ez? Baina, erraten du, gure gorputza nola banatzen duen, buru gorputzaren arteko mugak lausotzeko, gure hizkuntza esperientziak berreskuratu beharko genituzkela. Eta hor uste dut badagoela, bueno, hor erraten du, ez, ba, marginatu hoi eta zapaldu ondako, ba, bueno, ariketa interesgarria dela, edo beharrezkoa hizkuntza esperientziak berreskuratzea. Beraz, eta, akitzen du liburuarekin honekin, hizkuntza hautsiaren aldarrikapen bat egiten da, liburuan, patuasanak, edo bueno, nahi den bezala erran, eta botako dut, ja, igual provokazio bada, lehenbiziko provokazioa. Euskalkia edo tokiko erabilerak versus estandarraren eztabaida hori ikusten dugunean, erabat igatua, maiztua dagoena, galera da, nik ez dut erantzunik. Bertze toki batetik begiratzeko aukera legoke? Juxek eta intersekzionalitatetik begiratu diezaiokegu eztabaida horrei eta erantzun berriak eman feminismotik bertze esparru unitzetan ematen ari ditugun bezala, ekonomian edo dena delakoetan, ez zaintzarenarekin edo bertze esparru unitzetan ematen ari ditugun bezala, bai igual akaso bai. Biztan da, ez dakit, bueno, gaur norbait hemen ausarta baldin bada eta nahi baldin badu, ba, bota dizakegun lehenbiziko hipotesi bat edo lan hipotesi bat ez, baina auskalo, niri arras iradokitzailea gertatzen zait, kapitulo hori zentzu horretan. Bale, ez dut gehiago solastuko liburuaz, baina ez nahi, jake mikrofona dudan eta minutuak batzuk, bale, hogei bat edo hola bai, hogeita bat edo. Bigarren definizioa, hemendik hartutakoa, gorputza. Gorputzaz bai galdetzen diete aurrei, liburu honetan, eta definizio batzuk ematen dut, eta zergaitik ekartzen dut gorputza. Ba, iruditzen zaidalakoz, sekulako, bueno, ekarpen hauniz baditu liburu honek, baina gorputzarena dela ni igual gehien inarrosi ninduena, edo gehien mugitu ninduena, eta berrien egin zitzaidana. Askatu edo moztun ja hogeita batean argitaratutakoan ja aipatu nuen zerbait horri buruz. Juxen ekarpen horri buruz eta bar. Eta bueno, gero ikusten da, hezkuntza idatzi duenetan, nola baden aldarri bat gorputzarena, eta hori ez diogu irakurri normalki pedagogoi Freireri biztan dena ez, baina orokorren ez diogu hori irakurri, eta hori feminista batek egin behar zuen, eta Juxek egin du. Horregatik nahi nuen azpimarra bat jarri hor, potoloa, eta horregatik nahi dut hitz egin oren gorputzari buruz. A ber, ziduritzen zaizuen esperimentu bada, baina, bueno, jolastera etorri gara, ez? Bale. Bale, gorputzari buruz, Fedek, zazpi urtekoak, liburu horretan, pequeño diccionarioko feminismon, erraten du, eta orain ulertuko duzu ez ergaitik nahi izan duen aipatu, bueno, gidoia neukalenagotik ere, baina mende... mende baldar ikuskera hori dualista dena burua eta gorputza bereizten dituena. Kritika hori pedagogo marxista unitzek egiten dute eta bertzea holku bat emanen dut Mario Lodi noizbait iragurri zazue. Eta erraten du aurra dekapitatzen dugula, aurra edo ikaslea dekapitatzen dugula, ez dena pentsatzen dugula bere buruan eta ezin ez bere gorputzean. Baina, dirudienez, bai, horrek ondorio batzuk dauzka, eta gure hezkuntza sistema zerbaiterako ari da, ez? Eta Fedek, zazpi urtekoak, segurazki ja eskolatua dagoena, erraten du gorputza dela burua mugitzeko.
Eta orduan erratutzu ze ongi, ez? Aurrek ze ongi batzutan bere hipotesietan eta bere mundua ulertzeko moduetan ze grafikoki ulertarazten digute, ez? Bertze teoriko batzuk, bertze manera batzuetan azaldituzten gauzak. Baina, ez dago dena galduta, Hektorrek 8 urte erraten du, bueno, gorputza dela gizaki batena, tigre batena, gihar bat eta hainbat ezur. Hori da gorputza, baina Mariak, igual, ez dakit, 7 urtekoak, erraten du gorputza da, adibidez, zu. Zu zara gorputz bat. Eta, bueno, sekulako, oso errez jartzen didate aurrik beti olakoetan. Bale, Huxek feminismotik begiratzen du, problematizatzen du, esperientziaren materialtasunetik, beraz, ez? Inork ez bezala gorputzaren eta gorputztasunaren afera hori guzia, ez? Eta gainera erraten du, lehen aipatu dut gutxi gora bera, esperientziak okagune privilegiatu badela ezagutzarako, eta hain zuzen ere nik uste dut okagune privilegiatu berez zapalkuntza guzietan, privilegiatu bat izan da, edo kokagune berezi bat izan da, eskola segregatu bateko ikaslea izatea, gero desegregatzen direnean eskola xuri bateko ikaslea izatea, langile klaseko izatea, beltze izatea, emakume izatea, eta bar, eta barez. Hoie guziak hor daudelakoz. Beraz, bueno, nola baitere, gorputza dela hezkuntza ekintza ororen euskarri erreal material eta simbolikoa erran genezake, ez? Hori ondoriozta genezake. Eta orduan, eta hemen dago esperimentua, gorputzaren antropologia edo soziologiako apunte batzuk ekarri ditut. Bai? Nolabait ere berresten dutenak Huxek egiten duen apostu izugarri hori. Izugarri edo, bueno, beresi hori eder hori. Eta, bale, Erasmo de Rotterdam, badakizuen orden, de civilitate morum puerilium dela, bueno, gazteleraz daukat, baina ez euskaraz ere itzulita daukat, aurren maneren giza legeaz, edo, idatzi zuen 16. mendean liburu hau, tratatu bada, ordura arte kezka gehiegirik sortzen etzuen kontu batein buruzkoa, eta da, nola ezi, erran daiteke bezatu, ere, batzutan, beharko genituzken aurrak, bai? Eta eskainita dago biztan dena aur aristokrata batei. Eta orduan erraten dio nola konportatu behar den, maian nola konportatu behar den, bueno, bizitzako egoera desberdinetan, bai? Hau izan zen, bueno, lehenbiziko ariketa horrez geroztik, bueno, sekulako oihartzuna eta zabalkundia izan zuen tratatu bat edo izan zen, eta Erasmo Rotterdamekoak idatzitakoa. Eta Julia Barelak egiten dio, soziologoak egiten dio gibelsolas zoragarri bat, hortan oinarritu dut batez ere gaur ekartzen dudana, hori gain nire ondorio batzuk, edo nire ekarpen batzuk, erraten du normalizazio prozesu trinko bat ezartzen duela gorputzekikoan. Arez geroztik abiatzen dena, eta gero 18. mendean bertze forma bat hartzen duena. Bai, esplikatuko dizu pixkanaka. Bueno, bueno, hau 16. mendean gertatzen da, baina gero 18. mendean gertatzen da estatu nazioen eta liberalismoaren eta iraultza patriarkal burges guzi horrekin gertatzen da pila bat sakontzen dela gai honetan. Nola konportatu behar den persona bat, nola ezi behar dugun zen forma erakutsi behar dituen bere gorputzak kanpora begira, ez? Orduan, bueno, gainera salaketa badago eta kritika badago egiten dena, erraten dena, burgesiak momentu horretan, ez dakit estallidos irakurri duzuen, hor Jule Goikoetxeak elkarrizketa badauka, okerez banago, Nogera Abizeneko bertze irakasle batekin, eta hor nahiko ongi ere azaltzen du nola estatu nazioen sorrera horretan, askatun ere hortik hasi nintzen, ez? Nola frantses iraultza bat gertatzen den, eta nola Olimp de Gouxek burua mozten diote emakumeak aldarrikatzen dituen momentu horretan. Eta nola horrez geroztik estatua badoa bere forma hartzen, bere egitura gozatzen, baina baita, biztan dena, bere forma gorputzarekikoan ere bai. Bai? Osa, bere formak edo bere arauak. Burgesiak momentu horretan behar du
markatu diferentzia bat edo bereixi aristokratengatik edo noblezia tradizionala agintean egon den horrengandik, bai? Bere boatoa eta pompa hori eta salatzen du, behar ditu bere molde propioak, konportatzeko, egoteko, jende aurrean egoteko. Eta molde hoiek, gainera, behar dute izan, bere isiko dutenak gorputz zuzena eta gorputz okerra zer den. Eta hori hor egosten da, bai, 18. mendean. Norbet Eliasek erraten du, pultxoen kodetze bat gertatzen dela hor. Ez, giza pultxoen kodetze bat gertatzen dela. Arau batzu jartzen direla, manera onak zer izanen diren ezarriko dituztenak. Bale? Bale, identitate bat lortzen da horrela, gorputza menderatze mekanismoek zeharkatuta, biztan dena, ez, modu batera izan behar baduzu, eta ezbertzera zu jazara burgesia patriarkal horrek agintzen dizunaren araberako zerbait, biztan dena hezkuntza sistema izanen da, hori bideratzeko tresnetako bat, bai? Eta gainera Norbert Eliasek erraten du, kontraposizioko gorputz bat sortzen duela horrek alabeharrez. Manera onak, baldin badira, klase burgesak ezarri dituenak momentu konkretu batean, bai? Hortik kanpo gelditzen den guzia, dira molde txarrak, baldarra da, itxusia da, arau ezkanpokoa da, errixumea da, jende arrunta da, bai? Orduan hor bada, bueno, gorputzak ere, gorputzetik abiatuta, jendea bereisteko naikeri bat edo, ez? Eta Richard Sennett, hori haunitzek ezagutuko duzu, Sennett referentzia handi bada, ez? Erraten du, eta hoi duritzen zait, begirada feminista batetik ari bai gara, hausnarketa interesgarria. Bueno, berak ez du botatzen zentzu horretan, baina nik ekartzen dut nire esparrura eta gure eremura ekartzen dute. Berak erraten du, moldatze, gorputzen moldatze hoien bitartez sortzen dela gure gorputzen baitan ere bai esparru publiko bat eta esparru pribatu bat. Eta iduritzen zait interesgarria publiko eta pribatuaren leia hori badara mugulakoz feminismotik ere bai ez, leia hori edo problematizazio hori ez. Bueno, berak azalduko dizuet, bere azalpena da gorputza manikia dela, eutxiko dituena arau hoiek, bai, arau zuzen hoiek, eta hizkuntza zeinua da. Baina, molde horre, kanpora begira antzesten dugun molde horrez gain, badagoela gure izate bat, egizko izate bat, barrukoa dena ez, eta hor gure gorputzaren baitan, bereizten du soslai publiko bat eta soslai pribatu bat. Bai, eta interesgarria iduritzen zait publiko eta pribatua begiratzea gure gorputzetik bai. Osea, denak gure gorputzean egikarituak edo. Eta Goffmanek erraten du baliabide eszeniko hauek, hezkuntzak eskaintzen dizkigunak bertzeak bertze, baliabide eszeniko hoiek manera honen edo molde burgesaren arabera jokatzeko, bai? Edo hoiek antzesteko gaitasunean, oberranda, gaitasunean, bereizten dela burgesia langile klasetik. Eta erranen nuke, ziz, araua gainerakoetatik. Eta zuritasuna belztasunetatik, bai? Eta bar, eta bar, eta bar. Bai? Edo hizkuntza molde egoki zuzenak, oi? Provokaziotik. Provokazioa badatorkitu oraintxe burura ba Nafarroan aste honetan gertatzen ari diren batzuk, ba badirudi euskaraz hitz egitea ba provokazio bat ere badela, ez? Eta badela molde zuzen bat. Eta hauek bai, autore hauek bai ezagut zituzue, Foucault eta Bourdieu ere landu dutelakoz gaia, Bourdieu. Botere harremanek gorputzak nola zeharkatzen dituzte eta sozializazio tresna bezala nola erabili diren nola aipatzen du, ez molde zuzen bat nola baden aipatzen dute burgesiaren moldea dena, molde unibertsal bilakatzen dena, eta Foucaultek erraten du gorputzak molde horretara esteko edo ekartzeko gure jendarteak badituela kasernak, badituela hiriak, badituela ospitaleak, baduela familia eta badituela eskolak. Eta hor dugu, beraz,
erronka bat edo, ez? Eta Bourdieu erraten du, gorputzaren eksisaz hitz egiten du, eta erraten du, molde burgesaren inposizioa erresagoa egiten dela, begirada menderatzaile eta hegemonikoa ohartzen ez garenean, ezagutzen ez dugunean, somatzen ez dugunean, beraz arbitrarioa denez konturatzen ez garenean, naturalizatu dugunean, hori guzia. Horregatik problematizazio interesgarri bada eta azpimarragarria liburu honetan egiten dena gorputzarena nire ustez. Bai? Hain zuzen ere hori aldarrikatzen duelakoz, Geletara ekarrita. Bai? Beraz, bueno, 18. mendearen hori Julia Varelak erraten du ezartzen den menderakuntza berria unitzez ere eskutuagoa dagoela, ez garai batean erresago zen, bueno, zen nobleziaren portatzeko modu rokoko hori, ez? Eta hau da modu normala. Bai? Eta hor dago salaketa Bourdieurena eta Foucaultena eta ez naturalizatzen dugunean eta ohartzen ez garenean eta problematizatzen ez dugunean, bueno, ba ni banator erratera modu normal hori akaso eskoletan problematizatzeko tenorea badela, bai? Bueno, eta Varelak erraten du ezartzen den menderakuntza berria unitzez ere eskutuago egonen da. Denak berdina gara legearen aintzinean, lege liberal frantses iraultzaz geroztiko lege horren aintzinean, denak berdina gara, guztiok izaten aldugu, bueno, gainera hori erraten da, ez? Guztiok izaten aldugu botere eta prestigio posizio sozialak betatzeko naia, arrakasta soziala lortzea gutako bakoitzaren esku baitago, ez pentsamendu horren arabera, eta gure alegin pertsonalaren eta gure gaitasunen esku bertzerik ez dago. Hori horrela izatea. Beraz, tau nire ondorioa da, eh? Bere gaintasun individualaren falazia fabrikatzeko eta gorputzeratzeko, gorputzaren bitartez kodetzeko molde bat badago, bai? Eta molde asmatzen da gu sinestarazteko hain zuzen ere falazia hori, ez? Gorputzetik abiatzen da, baina gorputzetan bukatzen da ere bai. Ze falazia hori sostengatzen da gorputzen esplotazioan eta extraktibismoan. Eta dira gorputz konkretu batzuenak. Bai? Ez direnak biztan dena norma guzi horretan sartzen direnenak. Bale, Huxek egiten du, hau ekartzen du, liburura. Nik pixka bat zabaldu du nire manerara, baina hau ekartzen du liburura eta hau da niretako azpimarra potolo bat. Gorputztasunaz, buru gorputza bana ezintasunaren aipatu dugu, beraz, berak salatzen du ezabakeria, subjetibotasunaren borratze bat badagoela, ikastetxeetan, neutral eta objetibotzat jotzea, disziplinatze patriarkal zuri burgesa, eta hori da, hemen problematizatu behar duguna, hemen erronka hori botatzen baitzaigu. Hortik kanpo dagoena, nabarmen geldituko da, dira hizkuntza erabilera molde fizikotasun eta gorputzak, arraroak, nabarmen gelditzen direnak, zabarrak, periferia guztia. Bale, orduan gorputzera itzultzearen aldarrikapen hori ez. Eta, zema gelditzen zait? Espera, badut. Ah, bai, bale, ongi, bale. Bukatuko dut ongi. Bale, bada bertze autore bat, hitz egiten duena, hezkuntza erakundeen baitan tratu onaz eta violentziaz modu nahiko zabalean irakurrita, deitzen da Thomas Ayer, eta interesatzen zait ekartzea bere gauzatxo bat. Berak erraten du, hezkuntza erakundeetan ere bai, hortik kanpora imaginatu dozien erakunde berdintxu gertatuko baita, badagoela kanporako violentzia bat, badagoela norbere buruan ganako violentzia bat, azaletik barnera dejoana ezartzen dioguna gure buruari, zer ikusia daukan abistan dena arau guzti honekin, badela violentzia instituzional bat eta sozializazioaren edo inguruneak eragiten duen violentzia bat ere, bai ez? Eta orduan, hala baldin bada, niri iduritzen zain nahiko koherentea, eta bueno, ongi deskribatzen duela hezkuntza erakunde bat, violentzia terminoetan edo tratu ona terminoetan hitz egin da, niri iduritzen zait galdetzea badagokigula, hemen gaudenoi, ea violentzia instituzional hori
noiz bilakatzen den barnerako violentzia, ze gertatzen da hor? Adi gaude, osea, begiratzen ote diogu horrei, ez? Ze momentutan zeharkatzen du nire azala kanpotik datorkidan violentzia hori? Ze gertatu da hor prozesu horretan? Eta bueno, horren segida izan daiteken bigarren galdera bat. Zein violentzia mota ematen edo sustatzen du kurrikulumak? Eta ja bagoaz bertze zehaztapen maila batera. Metodologiek eta ezkutuko kurrikulumean gelditzen diren mezu saldo horrek, ez? Erakundearen azpiko balio horiek, igual hezkuntza proiektuetan ez daudenak edo txosten ofizialetan ez daudenak, baina hor gertatzen direnak. Eta Tomas Aierrera itzulita berak erraten du, deitzen die artefaktu beagarriak edo modura itzuli dut nik, erraten du badirela hori hautemateko edo aztertzeko edo begiratzen hasteko artefaktu batzuk, non ideologia agerian gelditzen baiten. Eta artefaktu hoien artean aipatzen ditu, gero eta bar bat badu, baina giro fisikoa, ze giro baden, onolakoa den, espazioa bera, ez? Osea, fisiko, alderdi fisikoarekin zer ikusia daukan guzi hori, erabiltzen dugun hizkera, adierazpen artistikoak baleuden, nolakoa diren, edo bertze gisako adierazpen kulturalak edo egiten ditugunak, ez, nolakoa dira, hor ideologia erakusten ari delakoz, ez? Bestitzeko moldeak, emozio adierazpenak, eta bar, eta bar, eta bar. Eta hortik, igual lupatxo bat jarri dezaiokegu, ez? Violentzia sartzen ari den edo ez begiratzeko. Eta bukatzeko, erranen dut. Bale, ze gainera, klaro, ez dut aipatu, baina nik itzaldiari jarri nion hezkuntza zalean irakasgaiak transgresio. Eta horren arte ez ditut irakasgaiak aipatu, azala bainik uste. Bale, venga, finitzeko, ondorio batzuk. Bale, irakasgaiak ditugu hemen hezkuntzan ari garenok, igual zeize mailatan ze etapatan unibertsitatean edo 0-3an ari garen, ezitzaile kritikook irakasgaiak ditugu gure lan tresna, ez? Ez hortik egin beharko dugu, bai? Bueno, mundua aldatzeko gure tresna edo transgreditzeko edo gure tresna hor baldin badago, pentsatzea dagokigu nola bihurtu hauek, hori Huxek erraten du, askatasuna praktikatzeko eremu bat. Ez, igual, hori ez, hezkuntza askatasunaren praktika gizara, ez, azkenen baitan hori da, ez, nola praktikatu askatasuna esparroietatik, ez, nola egin gure gorputzak, irakasgai horiek edo eduki horiek gure gorputzak zeharkatu ditzazten modu askatzaile batean, ez, korapiloak sortu beharrean, eta publiko pribatu bat nire gorputzaren baitan gorpuztu beharrean, ez? Ezakin nire molde publikoa antza alik eta gehien izan dezan nire molde pribatuarekin, ni naizen horrekin, ez? Nola egin, ez? Askatasun horrek zeharka dezan azala edo, bai. Hori da gure erronka bat. Bigarren ondorioa, bueno, irakasgaiez hitz egin dudala, eta batzutan, naiz ausartzen, gaitasunez solas egitera, naiz eta nahiko nukeen, ba badagoelako ezkertiar esparru batzuetatik, non feminismoa ez dakiten, hori ere hola da, gaitasunen, bueno, hori hezkuntza gaitasunen planteamenduan edo hildoaren gaineko begirada oso kritiko bat, bai, bueno, Huxek erraten digu, izendatzearen ekintza privilegiatua lehiatu behar diogula botereari. Bai? Bai duritzen bazaigu, OCDek eta, jo gese, Delorsek bere garaian begira zer juridikatzen duen, edo nahi duzuenak erabil egiten duen, edo igual zait, edo zein hezkuntzaren inguruko lobiak, Katalunian badira batzuk arras, hola, brilli handikoak, erabiltzen ari dutela, modu manikeo batean, edo interesatzen aitzegun modu batean, patriarkala delakoz, kapitalista delakoz, eta bar gaitasunen ideia hori, ba, goazen hori lehiatzera. Eta goazen adibidez, aldarrikatzera, gaitasunak, euskal kurrikulumak ekartzen zituen terminoetan. Ze Euskal Herrian, gaitasunez hitz egin zigun, lehenbiziko txostena, etzen izan, bueno, Delorsena existitzen zen, baina izan zen euskal kurrikuluma, esantillanaren manual del profesorrek, bai?
goazen hori aldarrikatzera, edo hori lehiatzera, edo zergaitik gaitasunak bai, edo bertzenaz deitu diezaiegun komplejurik gabe, loxiaren garaian bezala kontzeptuzko, prozedurazko eta jarrerazko eduki. Baina, bueno, goazen hori lehiatzera, esparru hori, bai? Ze batzutan gelditzen gara, egiten dira kritika batzu, no, gelditzen gara, joder, ez da non dago hor feminismoa, adibidez, ez da non dago hor komuna, ez? Bale, ba, ja bukatzeko, eduki ez hitz egin dut, eta gorputzaz eta liburuaz, eta badu bertze irakurketa honik gorputzetik, eta antropologia eta soziologia horretatik irakurri nahi izan dut gaur liburua, baina badu, eta ez dugu astirik horretarako, baina utzi nahi dut hori irekia bertze bidetxo bat, egin ziteken irakurketa komunikaziotik ere bai. Eta emango luk ere sekulako irakurketa ederrerako, ez? Eta ez dut utzi nahi, aipatu gabe sikera hezkuntza eta komunikazioa niretako txamponaren bi alde dira, hezkuntza eta komunikazioa eta hezkuntza, eta komunikazioa egiten dugu ahoz, baina ez ahoz ere bai, eta ez ahozkoan, kasu eman beharko genioke, pertsona bakoitzaren ezaugarri fisikoei, eta fisikoetan ari naizenean ez naiz ari bakarri biologikoetaz edo, ez? Baizik eta fisikoa kulturak ematen dituenaren ondorioz, edo erlijioak ematen duenaren, edo politika pentsamolde batzuk, edo gaitasunezkoak, ez, kapazitismoaren ideia guzti hori ere hor dagoelakoz, eta hori ezaugarri fisikoekin, eta beraz komunikazio, ez ahozko komunikazioarekin zer ikusia dauka. Eta hor barruan, nahi baldin badugu lupa txikiagoan jarri, badire esparru kinesikoa, gorputz mugimenduari lotutakoa, eta proxemikoa, distantziekin kontaktu fisikoarekin lotutakoa, eta hu badakigu oso kulturala den kontu bada, kinesikoa egin batean ere bai, zenik Irlandan ezin dut egin horrela, edo horrela, zein da, osea, badakizue ez, horrela da ez, bale, osea, oso kulturala diren gauzak direla ere bai, eta hori proxemikoa distantziana, ez, erabat kulturala da, eta ukitzea ondoko persona bai edo ez, bai, kulturala eta, bueno, politikoa erabat. Segun horrekin ari naizen, Euskal Herritarra izan da ere, ba igual, distantzia eta ukitzearena, ba ez zaitain ongi duritzen. Eta protesikoa, eta protesikoa erranen duzu, ba, bueno, igual badakizu ezer den, baina ez bazareteo hartzen protesikoa da, protesi guzioiek, bai? Baina protesiak dira janzkera, beraz bestitzeko erak, antiojoak daramazkidan edo ez, ilea nola daramadan, hori guzia ere komunikazioa da, ez ahozkoa, eta erabat politikoa, kulturala dena eta gorputza da. Bai? Orduan horrei ere noiz baita erreta jarri beharko genioke. Bale, bukatzen dut honekin. Errandut hasieran niretako gaur meta-ariketa bat egin behar dugula Huxen inguruan, eta haunitzetan irakurtzen dudanean Hux hezkuntza hitz egiten eta liburu honetan ere bai, erraten, jo, zulo batetik begiratzen alko banu nola ziren bere egelak, ez? Bere dinamika horiek ogelan ze gertatzen zen, ez? Baina ezin dugu. Bueno, igual grabatuta dago eta ez dut bilatu egia esateko, eh? Baina, bueno, igual du. Uste dut, Huxen praktikaz edo liburu honek iradokitzen dituen praktikaz hausnartzea Huxen moldeak praktikatuz, hori dela gaur eginen duguna, eta horregatik erraten dut meta-ariketa bat dela Huxen gainekoa, ez Huxek aldarrikatzen duen modu horretan egingo duguna, arratsaldeko irakurketa hori adibidez eta barez. Bueno, izan da dela zerbaiten erna muina. Hau da nire alarma, jazta. Baina, gelditzen zait, minuto bat. Parrafo bat irakurri nahi dizuet, berriki publikatu da gazteleraz Belaterran, esperantza irakasgai, ez olaitzuliko teluke amaiak, esperantza irakasgai, hori da, ez barkatu, komunitatea irakasgai, esperantzaren pedagogia bat, hori da. Eta justo egun hauetan berriki egonda Angela Davis aldarrikatzen ez esperantzaren politika bat egin behar dela, Huxek 2003an esperantzaren pedagogia bat hitz egin zuen, Freirek lehenago ere bai,
hor dago bere inspirazioa izenburu horretan. Liburu horretan erraten du, itzuli dut eta bukatzen dut, transgresio irakasgai lanak, metarik eta egiten ari baikara, idatzi dudan bertze dozein liburu baino gehiago lortu du iristea, bere irakurle gisa imaginatu nituen audientzia anitzetara. Entxegu hauek balio izan zuten zubiak eraikitzeko, eskola publikoetako maisu maestra eta instituto eta unibertsitatetan ari garenen artean, bai eta irakasle izateko formazio prozesuan zeuden ikasleekin ere. Liburu honek, euskaraz baduguna, elkarrizketarako espazio berria izabaldu zizkien ateak, izan ere, lotuneak bilatzeko prez gaudenok, mugak gainditzea bilatzen dugunok, horixe bera egiten baitugu. Orduan zorionekoago, esker mila honitzen.